Arratsaldeon eta agurtu nahi zaituztet, alde batetik galtzaino. Guztiok, urgazle, oso, pobrezko, laguntzaileak, txekoak, lagunak, eta esango nuke behintzet, euskaltzainaren lana eta ekimena aintzat hartzen duzun guztiok. Hauek dira urgazleak eta ohorezkoak euskaltzainaren mendeurren urtean izendatuak eta aitortuak izan zirenak. Hori da, azken batean, gaurko ageriko bilkuraren esan nahia. Zuei, aitortza. Baina aitortzarekin batera, konpromisoa eskatu euskaltzainaren aldetik. Orain arte egin dituzuen lanak ez alboratzeko, ez sokoratzeko eta horietan jarraitzeko. Eta gaur, zuek zarete protagonista. Zuek zarete protagonista beti esaten baitut eta gaur berriro ere errepikatuko baitut. Matraka pixka bat emanez, euskaltzainia ez dela bakarrik euskaltzainena, euskaltzainia guztiona dela. Gaur, zuek aitortzen zaituztegu euskaltzain moduan, baina nik esango nuke euskaltzain moduan baino, aitortzen zaituztegu euskaltzale, eta aitortzen zaituztegu euskararekin eta euskal kulturarekin konprometituak eragile eta egile, azken baten ekimen zaleak. Horrezaitzik, aitortzen zaituztegu, eta horrezaitzik espero dugu zeuen aldetik, konpromiso sendoa, zindoa eta aldala umoretzua ere bai euskaltzen diarekin. Mila esker, bene-benetan, ohorezkoei, mila esker urgazlein, eta zerbaitik ez, jarraitu dezagun, ekin eta jarrai, bi aditz, ekin, jarrai.